Emakumeok merezi dugu gizonen menpe egotea edo ez. Onak eta esanekoa gara, edo kontrolatu beharreko izaki inpultsiboak algara. Gezurra badirudi ere, hainbat mendez pilpilean izan den pentsatzeko moduaren isla da hori. Eta bai, auzi hori nagusiki gizonen artean eman izan da. Emakumeen auzia edo frantsesez, querelle de femme izendatzen denak hortaz ez dio erreferentzia egiten emakumeen arteko liskarrei edo desadostasunei. Izan ere, ordezkatzen duena zera da. 14. eta 18. mendeen artean izandako eztabaida, emakumeei aitortu beharreko eskubidei buruz eta haien izaerari buruz. Azter dezagun testuingurua. Emakumeen kontrako zapalkuntza mantendu eta indartu izan da hainbat mekanismoren bidez. Misoginoak diren erlijioak eta indarkeria sistemikoa daude batetik, eta baita bertatik eratortzen diren legeak, kultura eta harremanak izateko moduak ere. Bestalde, Friedrich Engelsek familiaren jabetza pribatuaren eta estatuaren jatorria liburuan azaltzen duenez, emakumearen zapalkuntza jabetza pribatuarekin ere lotzen da. Erdi Aroaren azken garaia heltzean, Europako gizarte feudala krisi ekonomiko, sozial eta politikoan zegoen. Hiriguneak merkataritza jarduerarako gune bihurtu ziren, eta merkatariak zein artisauak gremiotan biltzen ziren, haien interesak babesteko. Klase ertain independente bat sortu zen, noblezia ez bezala, egitura feudal tradizionalekin erabat lotuta ez zegoena. Testuinguru horretan emakumeen eskubidei buruzko eztabaidak eraldatzen ari zen gizarte baten tentsioekin eta erronka zabalekin lotu ziren. Erdi Aroko emakumeek mug asko zituzten gizarte rolei eta hezkuntzari zegokienez. Burgesiaren sorrerak hori irauli ez bazuen ere dinamika berriak sortu zituen. Testuinguru horretan abiatu zen Europan emakumeen eztabaida esaten zaiona, garaiko intelektualen eta erlijio gizonen artean nagusiki. Eztabaida hori 14. mendean abiatu zen, eta 1789ko Frantziar iraultzaren osteko garaietaraino izan zen zabalik. Oro har, bi ikuspegi nagusi bereizi daitezke. Batzuek emakumea Bibliako Ebaren oinordekotzat jotzen zuten. Jainkoaren esanak errespetatu ez zituena da Eba. Sagarrak jantzuena, eta hortaz emakumeak berez desobedienteak eta promiskoak dira. Ikuspegi horrek justifikatzen zuen emakumeak gizonen mendeko izatea ezinbestekoa zela. Beste batzuek aldiz, Maria Ama Birjinaren oinordekotzat jotzen zuten emakumea. Hoien arabera, obedienteak, doatsuak eta moraltasun eredu dira emakumeak. Hoiek begirada positiboago batekin begiratzen zioten emakumeari, baina hala ere berdin murriztailea den modu batean. Arau bihurtutako zapalkuntza bidegabeen aurrean, hainbat emakume pentsalari eta idazle errebelatu ziren, bi ikuspegiei aurre eginez. Asko izan dira eztabaida horrek iraunduen mendeetan zehar, lan horretan aritu direnak, baina hemen 3 autore nagusia aipatuko eta azalduko ditugu. Christine de Pizan, Mary Wollstonecraft eta Olympe de Gouges. Christine de Pizan, 1364an jaio zen Venezian. Aita astrologoa eta medikoa zuen eta ari segika, Frantziara leku aldatu zen familia osoa de Pizanek 4 urte besterik ez zituenean. 15 urte zituela eskondu zen eta 10 urte beranduago geratu zen alargun. Ordutik idaztea izan zen haren diru sarrera nagusia. Idazle oparoa eta emakumeen eskubideekin konprometitutako pentsalaria izan zen. Gertuko harremana izan zuen frantziar nobleziarekin, eta hainbat lan egin zituen haien enkarguz. Haren lan ezagunena ordea emakumeen hiria edo La Cité des Femmes delakoa da. Obra mundu utopiko batean garatzen da, non dena emakumeek eta emakumeentzat eraikia izan den. Ginekotopia esaten zaio utopia mota horri. Lan hura feminismoaren aitzindaritzat jotzen da, ordura arte emakumeei egozten zitzaizkien ezaugarriak zalantzan jartzen dituelako. Alde batetik emakumeen gaitasun intelektualaren defentsa egiten du, garaiko ikuspegi misoginoei aurre eginez. Alegatu juridikori argudioak aurkeztuz eta emakume ilustreen adibideak eskainiz egiten du gainera. De Pizanek aldarrikatzen du emakumeek gizonek bezainbesteko gaitasun intelektuala dutela. Bestetik, justiziaren ikuspegitik ere begiratzen dio auziari, gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari erreparatuz, eta gizarteak emakumeak tratatzen dituen modua salatuz. Edukiagatik zein estiloagatik Erdi Aroko lan literarioetan eragin handiena izan dutenetako bata. Mary Wollstonecraft. 1759ko apirilaren 27an jaio zen Londresen maila ertain altuko familia burges batean.
emakumeentzako eskola bat sortu zuen, hezkuntza baitzenaren esanetan, emakumeen patua baldintzatzen zuen aldagai garrantzitsua. Idazle profesionala izan zen, eleberrigilea eta saiakera egilea. Frantziako iraultzak erakarrita Parisera jo zuen, 1782an, eta bertako giro intelektualean murgildu zen, harik eta Frantzia eta Britainia handiaren arteko tentsioek baldintzatuta, jaioterrira itzuli behar izan zuen arte. Frantziako iraultza begionez ikusi zuen Wollstonecraftek, baina kritiko ere agertuko zenarekin, iraultzak ekarritako beldur eta zentsura giroarekin besteak beste. Wollstonecraftek pentsamendu feministaren zutabe izan diren zenbait ideia garatu zituen. Gaurko begietatik, haren lan esanguratsuena 1782an argitaratutako A Vindication of the Rights of Woman izan zen. Euskaraz emakumearen eskubideen aldeko defentsa. Izenburuak berak argi adierazten du liburuaren muina. Wollstonecraften gogoeten artean nabarmentzekoak dira hauek. Bat, genero bereizketaren oinarria ez da naturala. Bestela esan da. Emakumeak gizonezkoak bezain gai dira edozein abilezia garatzeko. 2. Horregatik emakumeek gizonen pareko hezkuntza eta aukerak izatea ezinbestekotzat jotzen du Wollstonecraftek. Frantziar iraultzako pentsalari handietako bat izan zen. Oso egin zion aurre eta oso kritiko agertu zen hark, honek Emilio liburuan jorratutako ikuspegiarekin. Izan ere, Rousseauren arabera, gizona asetzeko eta laguntzeko ezi behar da emakumea, haren mendeko funtzioak bete ditzan, bestelako aspiraziorik gabe. 3. Wollstonecraftek dio egiazko berdintasuna lortzeko ezinbestekoa dela emakumeak herritar burujabetzat jotzea, eta gizonek dituzten eskubide zein obligazio berberak aitortzea haiei ere. Gehiago jakin nahi baduzu, Mary Wollstonecraften bizitza eta pentsamendua jasotzen dituen beste bideo bat ere badugu, bilatu zazu. 3. Holland de Gouges, 1758an jaio zen Frantziako Montauban hirian. Idazlea, aktivista eta pentsalari frantsesa izan zen. Marie Gouges izenez jaio bazen ere, alargundu ostean Holland de Gouges izena jarri zion bere buruari. Parisera jo zuen orduan, eta bere idazle eta aktivista lanetan sakondu zuen bertan. 2 esparru nagusitara eraman zuen bere aktivismoak, emakumeen eskubideen defentsara eta esklabotzaren abolizioaren aldeko borrokara. Oso kritikoa izan zen Frantziar iraultzarekin, emakumen eskubideak ez aitortzeagatik nagusiki. Haren lan esanguratsuena emakumea eta emakume herritarraren eskubideen adierazpena da. Adierazpen horretan emakumeek gizonek adina eskubide izan behar lituzketela aldarrikatzen du. 17 artikuluk osatzen dute eta bertan zehazten dira zein diren emakumeek berekanatu behar lituzketen eskubideak, hala nola askatasun eskubidea, jabetza eskubidea edo errepresioari aurre egiteko eskubidea. 11. da artikulu iraultzaileenetako bat garai hartarako. Gougesek aldarrikatu zuen emakumeek eskubidea zutela haien seme-alaben aita nortzen adierazteko. Eta hark seme-alaben ardura ekonomikoa hartu behar zuela baita ezkontzatik kanpo jaiotako haurrak izan da ere. 17 artikuluko adierazpen hura eta Gougesen aktivismoa oro har mehatxutzat jo zituzten Frantziar iraultza gidatu zuten Jakobinoek, Robespierre buru. Azkenean, atxilotu, epaitu eta gilotina ziltzera kondenatu zuten traizioa egotzita. Emakumeen eskubideak aldarrikatzeko bidea zabaldu zuten 3 emakume dira hoiek. La querelle de femme esaten zaion garai ezegonkorrean, emakumei ahotsa eman zioten lehen pentsalarietako zenbait. Geroztik, milaka batu zaizkie borroka horretara, baina oraindik ere haiek aldarrikatu zituzten eskubide batzuk ez daude toki guztietan bermatuta. Gizonok eta emakumeok eskubide berdinak alditugu. Lan baldintza berdinak. Zenbateraino jarraitzen dugu emakumeok gizarteak ezartzen dizkigun mendeko rolak baldintzatuta. Egia unibertsala da gaur egun, planeta osoan ez dagoela praktikan berdintasunezkoa den herrialderik.